Arratsaldeon guztioi, gaurkoan Begoña Zestau daukagu gurekin, Help Nafarroako taldeko kidea da eta bertan egiten dituzten lanei buruz egitera dator. Arratsaldeon Begoña. Kaixo, arratsaldeon berri. Zer moduz? Ongi, oso ongi. Uda ona pasa duzu azkenean? Bai, pasatu da eta ez da. Bai, bizi normalera, berriz, buelta. Bai. Bueno, hasiko nahi duzu elkarrizketarekin. Kontigu, zu pixkat ere guk ere kokatzeko, zer da Help Nafarroa taldea, zertan datza? Bale, Help Nafarroa taldea da Nafarroako suhiltzaile eta voluntarioez osatutako taldea, elkartea. Elkartea, diru iturri jaso nahi ez duen, beretzan nahi ez duen taldea. Izenek esaten duen bezala, laguntza Nafarroa izango litzake bere esanahia. Eta da, larrialdi humanitarioetarako sortutako taldea. Larrialdi humanitario horietara laguntza bideratu edo egoera hori nolabait alden modun eta alden neurrin arintzeko, suabetzeko, hobeagotzeko helburuarekin sortutako taldea. Kontigu zu pixka baten, nola sortu zen talde hau, nortzuk parte hartzen duten hasiera batean? Bai, taldea sortu zen 2016 urtean. Urte hortan, martxo apirileko hilabeteen, Nafarroako 3 suhiltzaile joan ziren Greziara, Grezian, bilduta edo zeuden Basiliako gerratik etorritako jendetza, ez? Haiei laguntza eskaini nahian eta han ze gertatzen zen ikasi nahian, ez? Han egin zituzten 15 egun eta bueltan haiei buruz zitzaien zerbait, egin nahi zutela, egin behar zela, zen neurrien ez da. Eta orduan hasi zenula, lehendabizi suhiltzaileen eskutatik errelebo sistema bat ara joateko, ez? Hasi ziren egurra banatzen, garai hartan, eta orduan, batzuk etorri, beste batzuk joan, nolabait ematen zitzaien jarraipena. Egurra banatzeari edo beste tokian behartzena banatzeari, bale? Claro, suhiltzaileek ere, bere aukera edo altzena, haien errelebo txandak edo eman zutela 2016an, eta orduan iriki zen jendartera nahi zuenak joan zerin. Orduan, hala joan ginen nahi zuen edo zeinek, ez? Olaz, errelebo sistema jarrai hortan, aritu ginen 2016ko irail arte gutxi gora bera. Eta orduan, bueltan, pentsatu ginen, nolabait talde bezala edo sorgintzezkela edo asmoa, helburu, leheno aipatutako helburu horiek eta bizitutako esperientzia hori oinarri izan da, holaxe sortu zen Helpna elkartea, elkarte bezala. Esan duzun bezala edo nork parte hartu dezake? Bai. Voluntario moduan, ez da? Bai. Helpna bado kodigo etiko bat, horrekin bat datorren edo nork parte hartu dezake, bai. Baina esan duzun bezala, 2016tik ona, gaiz ez aparte, beste inbaldekutan egon izan zarete, ez da? Bai, hasiera izan duzen Grezian 2016an, 2017 jarraitu zen Grezian, baina gero irikizien beste iritsiera bide batzuk, eta gure egitekoa edo parte hartzea bideratu zen baitere Belgrado, Serbia, Kroazia, zonalde hortara. Eta hor gabiltze, bi toki horietan, gaur egun arte. Bai. Beste elkarte batzuekin elkarlanen ere bai, tarteka Italiara ere bideratzen da laguntza, larrialdi humanitarioa zari garenez, tokia eta denbora ere markatzen du antxusen ezaguarri horrek, ez? Larrialdia izatek, bai. Nahiz eta larrialdi batzuk irautzen duen dezente. Denbora honetan zehar, arazorik eduki izan duzute laguntza humanitarioa eramaterako orduan, ez dakite aduanean geldiuneak edo poliziarekin arazoak edo bertakoekin arazorik? Arazo baino gehiago zailtasunek bai. Arazoa hola esanguratsu esateko atera bota digute edo gu gerok edo gu dramakiguna, neurri urtaraino ez. Baina, Grezian oroitzen naiz, hasi ginen baita ere
Kataluniako suhiltzaileen taldearen eskutik, erek izena duna. Horrek beste ibilbide bat dauke, kontu hauekin, esperientzia handigoa, askoz ere talde handigoa da, orduan horren eskutik sartzeko aukera izan dugu ginen kanpoetan, errefuxiatuen kanpoetan. Eta hala ere, batzutan, segunetan nortzegoen sarreran, sarrera ginauken errexagoa edo zailegoa. Hori bai. Noiz baite pasatu zen, behi da, orain oroitzen naiz, gelditu ginela jakiekin kanpoan atetan, berandu, 10 minutu zerbait jola, berandugu iritsi ginelako. Bai. Baina, esan nuke, etzen kanpo hortara iritsi jaki hori, baina banatu zen beste batutan. Orduan, gaitzardi etzen galdu edo alako galerarik izan. Esan nahi nuke, ez dugula alako larritasunik edo bizitu izan du. Zailtasunak, pues bai, edo jarrera, galdeketak, polizien aldetik, edo, holako kontuk bai ez, baina ez da ere ez atxeloketarik, ez kriminalizaziorik, neurri ostaraino guk behintzat orain artean ez. Eta hala ere, nez eta bertako egoera ikus eta hala ere zuentzat suposatzen dute esperientzia onuragarria izango dela bertan jutea eta bertan laguntzea, ezta? Bai, onuragarria gogorrare bai, baina, ikaragarrizko ikasketa dakarkina, eta, desde luego, beharrak eta egitazko premiak eta erlatibizatzeko ikasgai bizkor bat. Eta gero, baita ere gero hemen, han ikasi duguna, ikusi duguna kontatzera eramaten gaitun esperientzi sakon bat, bai, oso sakona. Badago anedota bereziren bat kontatu ahal duzuna esperientzia honi buruzkoa? Nik kontatuko nuke nire esperientzitik, ni egona naiz Hirutan, bitan egon nintzen urte beren, 2006an, uztailen eta abendun, Greziako kanpalditan, ez? Eta orduan, han egiten ginuna zen, oinarrizko gauzek banatu, bai? Emazien barazkik, frutuk, fruta, arropa eta kaso behartzen tokitan medizinak, ezta? Orduan izan duen aukera, uztailen eta abendun kanpaldi berdinetara joatekoa. Eta orduan, kanpalditeko egoera oso gogorra da, han daudelako milaka pertsona zain norbatek deitzeko esanez halako estatuk onartuko ditula, errefuxiatu estatusa edo egoera eskaintzeko edamateko, ez? Zain izaten dutenen da, zain. Kanpoak nik ezagutu nituenak itxituk ziren, sare batekin, atera ditezke eta sartu, baina, itxitu bat ziren, kanpin denda handi batzukin, eta jaten zuen, jaia egunero, bertan zeuden erakunde handi batzuk ematen ziena, ez? Pasta, arroz atxurie, aukera gutxi. Jan bai, baina elikatu, batzutan, ez da gauza bera. Beti berdina egiten baldin badazo, oso falta dituzo osagai batzuk, ez da? Orduan guk, eskainten genizkien osagarri horiek, barazki, frutuk, ez? Olako kontuk. Udan, uztailen jende asko zegoan, voluntario asko ginauden, erakunde askotako jendea, klaro, orduan, bolo-bolo ere bazibilen, borbor, telebistatan, komunikabidetan, berri ezen, orduan, mundu mailen nola batxe presente zen kontu, ez? Bigarren aldin joan nintzen, 2006ko abendun, kanpo berdinetara, eta han ez zegoan, ez erakunde handirik, ez voluntariorik, baina errefuxiatu bai. Ez? Asko. Batzuk mugituk ziren, edo hiritara, edo batzuk, suerte zeukena, Europako beste zonaldetara, deituak izan du zirelako, ez? Baina, uztailen ezagutu nuen jendea, abendun ikustea, izan duzen oso gorra, klaro, ze uztailen urte bat zeramakien kanpa hortan, ez? Orduan, abendun urte terdi zeramakien, orduan, haiek nire egiten zitean galdera zen, zergatik jaten da jende guzie bego, eta gu ez. Ezta? Eta, klaro, uztailen ikaragarrizko beroa egiten zuna, abenduen egiten zuen ikaragarrizko hotza.
eta haiek antxe jarriten zuen bere sandaliakin, egoera klimatikoa, baten oso bizkorra zelako, eta besteen hotzatik ere oso bizkorra zelako, eta haiek kieto. Orduan, bazirudin etzela asko mugitzen, eta egoerak hobera egin ordez, ukreraztek bine bere hortan txai jarraitzen zula, ezta. Baina zorionez, denborakin, batzutan gauzek ongi ere ateratzen die, eta zorionez, Eustalien ezagutu ginen familia bat, izan dugu ginen aukera, Grezian ezagutu ginen familia bat, izan dugu ginen aukera, 2017ko irailen Luxemburgon bizita egitekoa, Luxemburgok hartu zituelako, eta bere prozesue, bere egoera errefuxiatuen estatusa lortzeko prozesue hasi zuelako, eta bizi normalago bat hasten ari zielako, Edo beste bat, Mallorcara ere hurbildu zena, eta horri harritzen duna, eta anekdota gordine, baina baikorra ere, denborakin eta pixkanaka badirudilako mugitzen dela asuntoa naiz eta premia azkarragoa izan, eta nahi ginuken hau dena askoz ere azkarrago joatea, eta gobernuk ere behar duena, bere eskutan dagoena, askoz ere azkarrago egitea, eta behar den bezala egitea, ez da. Baina, horretarako gaude beste lan batutan hemen, ez da. Basalaketan eta sensibilizazio lanetan, eta, hori errazten, zein den norberan egitekoa, ahaztu gabe, hori ere, egiteari horri ere, usten badigu, hau hemen txizilduko da, 2006-en elkartasuna hor zebilen, ematentzun oneri buelta eman bertzitzaiola erreix edo azkar edo, gogoa, jendeak kaleen, gai hau hor zebilen. Gaur egun nik, pertsonalki, ez totalako sentsaziorik, Hala ere, zuek lanean jarraitzen duzute denbora pasa dela. Aurten adibidez, non ipindu zue fokua? Jelmen ditxo lan egiteko bi bide, bat, voluntariz osatuta gaudenez, joan gogara, joan gaitezkenen, ez da? Voluntarizari galanik argi utzen dut gauza bat, eta da, jelmenatik edo nora mugitzen garenok ordaintzen dugula dena gure poltsikotik. Hori argi gelditu da hilela. Horrek esan edo gazkine edo bideatzeko modue, hango estantzia eta alokarioa ere bai, mantenue eta dena gure kontu gure poltsikotik. Orduan, aldugun neurrin, joango gara aldugun tokira, aldugun denboran, ezta? Eta ezin badugu, han egotxek ekarri digu beste erakunde batzuekin harremanak egitea, eta orduan, guk ezin badugu bertaratu, bertan dauden erakunde horiei eskaintzen dugu iturri ekonomikoa, beraiek han bertan, guk egin genezaken lan hori, beraiek han daudenez, haiek egin izaten. Honekin esan nahi dut, jelmenara diru ematen duen jendea gondatxikela lasai, ze diru bideratze hori oso gardena delako, kodigo etikoan dagoelako, eta exigitzen delako dokumentazio grafikoa, fakturazioa, zer egiten den, zertan gastatzen den dirue, nola iritsi den, nola jaso du, eta bar. Eta gero hori alde batetik. Orduan, aurten jarritzen dugu Serbia eta Kroaziako muga hortan beste han dauden erakunde batzukin lanen, gaur egun jelmenatik zuzenen ez dago ezin dugulako, oso erakunde txikia gara gaina. Eta gero, beste aldea da, hemen bertan sensibilizazio lana egiten dugula etengabe. Eta sensibilizazio lana da, izan daiteke, hitzaldik ematetik, jendek eskatzen duen tokitan, ikastetxe, udaletxe, liburutegi, taberna, argazki erakusketa bat ere ibiltari izan du da, hor dagoena prest, norbaitik eskatu nahi baldin balu. Gero parte hartzen dugu baita ere antolatzen dien ekintza, elkartasun ekintzetan, edo munduko arroza anitzetan, munduko arrozaetan helpnak gertzen du bere txokoa, eta orduan zuk aldatzen du, Grezian
ezagutun duen errefuxiatu jaten zuen arroza txurie, edo tomatekin, edo, bueno, xumea, eta, ez, nola baitek sensibilizatzeko, ze, klaro, munduko arrozetan ikusten da Brasilik ez tekitzea arroza, Senegaletik ez tekitzea indako iso-goxo, eta derrepente, ez, arroza txurie eta hau zer da, eta, aiba, helpena eta, orduan, horretortzen da pixko bat, ez, zerengatik arroza txurie. Gu garelako hauek, ezagutu dulako errealitatea, eta errealitate honek jarraitzen duelako. Naiz eta orain ez dugun asko entzuten edo ikusten, edo nahi, edo ez tekitze pasatzen den. Edo elkartasun azokatan, egin izan ditugu elkartasun musika kontzertok, eta hor, ekintza guzti horietatik ateratzen den dirue, beti dao bideratue, errefuxiatu hemenka, bai, errefuxiatuen egoera hori neurri baten hobetzeko edo alde neurri hobetzeko. Gero jarraitzen dugu elkarlanen beste erakunde batzukin, edo material bilketak egin izan ditugu, mobilak jaso bertara bideratzeko, edo arropa bilketa, edo orantxe ere eskuartan daukegu irailaren 27 artean material pila baten bilketa, gero olbidados taldeak banatuko duna bai Grezia nola Sirian, eta hor da, jendek eman dezaket, jaia denetetik, berdena da eskolako materiala, ospitaleko edo zein materiala, oinetakoak neskamutilentzat eta adinguziteko baino egoera honen daudenak, txikientzako eta helduentzako pañalak, txikientzako siletak, hamakak, jakiek ere bai, olioa, garbantzuk, bueno. Norbaitek informazio goio izan eduki nahi balu, jo dezake Helpnako Facebookera, webgunera, posta elektronikora. Eta gero baita ere esan, orantxe burutan daukaguna dela, laster hasiko dela Siriara bidaltzeko irina berdelako, badodelako Siriako mugan 900.000 desplazatu. Eta orduan, ara bideliko duen elkarte batekin harremanetan gaude, eta laster hasiko da, diru nahi duenak diru eman, horrekin kolaboratu, eta guk egin nuke beti, bitartekari lan hori, faktura berriz jasoko genituzke, gardentasun osoz, ara, hori, orantxe, laster hasiko den kanpaina bada hori. Eta, hurbildoko eguna da baita ere San Fermin txikiton, jarriko garela San Jose plazan, katedralan ondoan, stand bat, informazioa eskeniz, nor garen, zer egiten dugun, argazki batzuk, gure esperientzia kontatuz, material sensibilizaziorako materiala ere sortzen dugu, datorren urterako egutegik ere izango die, txapa, kamiseta, lako kontuk, eta sorpresa ederren bat edo beste ere bai, adireziko ez dutena, bestela bitzekera sorpresa, baina gonbitua jendea joatea. Eta gero baita ere esan, Helpna dagoela, Nafarroak, Zurrumurruen kontrako Nafarroako sarean. Zaska izeneko Zurrumurruen kontrako Nafarroako sarean. Zurrumurra asko dabilelako, ez dago, inbaditzen gaituzte, ez dago tokiri denentzat, laguntza guzti denentzat die, egiek ez direnak eta kalte asko egiten duenak. Orduan, horri ekidin nahien ere, sensibilizazio lan horretan, horreri ere ekitzen diogu. Pixko bat hortxe. Horrengo astetan orduan eta hilabeteetan lan mardia izango dut ez da? Bai. Eta gero, hori, uda beti izaten da, igual pixkoa lasaiago, edo, ez? Baina, irailen sartu ga, orduan ja berriz azten gaia, ez? Bentxe San Fermin txikito, ikasturta heldu da, ziurrenik ere, irailen 15 Altsasura joango gara munduko arrozetara, han ere, postutik jarriko dugu eta arroza berezi bat eskiniko da. San Fermin txikitoko ekimen hori, eta gero, aber zer dakarren ikasturtak berak, ez? Gu proposatzen ditugu ekimen batzu, baina akaso, jaso ditezkego baitara ez, deialdik edo udaletxetetik dela, edo ez tegin ongorritako festetan jarne delako alako postu bat, edo, segun. Zehaztea zaila da, ez? Epe luzera behintzat, baina epe laburrera, hau da, ointxe esku hartzen daukeguna. Begoña, ez dakiz beste zeo zer komentatu nahiko duzun, beste konturen bat hor kolokan geldituenik? Barik
bai, nik oroimenera egin nahi nuke deialdi bat, ze badirudi errefuxiatuen kontue batzuna bakarra dela, onera datozenena oain, baina eske gu ere gure arbasak izan duzien errefuxiatu guen dela ez asko, ez gure bakarra, baizik eta mundu italien bertan, ze pasatzen ari dauen Mediterranean, hainbeste hildako, ez da gira ezin ginuke gelditu pasibo, eske pasibo da... Ez da bezagin bada ez da? Claro, azken erantzukizun ez da gure esku, errexumen esku, baina errexumek gauza asko egin dezake, badau esaera bat ez? Esaten duna, jende txiki askok, leku askotan gauza txiki asko eginez, gauza hondik egin daitezke, ezta? Orduan, pikor ale asko gehituz, oneri beste astinaldi bat eman genizaiuke denen artean da gainera, giza eskubideetaz ari garelako, ez guri bururatu zaigulako zerbait hementxe, ez, ari garelako, bizik eta giza eskubideen unibersaltasunaz ere ari garelako, eta hori kolokan dago, behin baino gehiago, eta orduan, edo elkarre egiten dugu, edo elkartzen gara, edo gero eta zaila daukagu, ja berez zaila den egoera bat, ez, eta orduan, deialdi egin, hori, kaleratera gaitezen, elkartu gaitezen, honekin, gai honekin edo migrazioekin zer ikusteko dauken elkarte pertsona guzik, aurrera egin dizaiogun oneri, edo berriz, 2006ko kaleko estanda hori berriz entzun dadin, eta haiek esaten zigoen bezala, errefuxiatuk nire dauketa esaldi bat, hola, barren-barrenen sartu, eta da kontatu mesedez hemen gertatzen ari dena munduak ahaztu ez gaitzan. Bardun ze gutxi da, iruditzen zat. Eta hoxe, norbaitek helpenan parte hartu nahi baldin bado, lasai asko jo dezake sartu daiteke helpenako, ez? helna.org eta hor ikusiko do informazio guti, Oso ongi. Baina placer bat izan da zurekin iztetan egotea, esperientzia hauek jakitea, eta espero dugu oso ondo joatea lan guzti hau, jende askori kontzientzia piztea, eta beste nometetan etorri nahi badin baduzu, gombidatuta zaudela. Eskerrik asko zuei, eta eskerrik asko aukera hau emateagatik, eta hoxe, nolabait ere oi hartzuna ere izateagatik, eta haien ahotsa ere izateagatik. Eskerrik asko zuei.